Bermeoko Euskaraldia proiektuaren arduradunek ekimen honen gunea inauguratu dute herriko Goiko plazan dagoen kabizen. Bertsolariekin, musikarekin eta ahobizi eta berari presten laguntzarekin proiektuaren nondik norakoak azaldu ditu Maite Lakak Bermeoko Euskaraldiaren dinamizatzaileak. Euskal Herrizen 300 herri baino gehiago emongo da izena, bai gaurtik hasitze, hemen batun gara, lana norberana izango da, parte hartuteko pausua motie eta autu behitzie. Gaurkoia, ekarri duz izen emoti horri batzuk, mai horretan aurkitu halko dozu jesenak, eta urnetxu bete bertan dau, baina norbera berandatuek azbeteta dakonien bertara botateko. Ikusi dut ja urnie beteten hasi dela, osake, postuten animeten hasi zarilakon. Azaroen 23 abenduen 3, kantiek dino moduen, etxien, kalien, eskolan eta lanien ibiliko gara euskeraz herrizen, da zelan izango da nau, txapa bat erunde, soinien. Da ze txapa aukeratukon, birro legongo diez. Eta hor, rolatan sartzen diez, ahobizi eta belarri prest, da gaur bertora ekarri duz, eta aurkeztuko eskuile bakotxak ze roldan. Kaixo, Bermio, arratsaldeon. Niri izena ahobizi da. Nik euskaraz eitzen dut ulertute dozten guztizekaz. Eta ez doztinak ulertuten kanpokok edo zezugunek esankeran, badazpadan lehenko aldizitzen zatie euskaraz eurek neuri ulertuteko. Ikusten zuen moduen, nitakot aho oso handian dize. Ametik urtetan dago euskerie gaur eta beti. Mila esker. Kaixo, ni belarri prest nahi. Belarria dakadakon, klaro. Nire helburu da euskaraz hitz egitea eta ikastea. Orduan, zok esan hitz egin behar didazue euskaraz, porque igual os hablo en español. Eta hori da, eskerrik asko. Orain dakigule bakotxan rola zein zen, gitxi gora bera, izen emote horrizetan, ja aukeratuteko aukeri eukingu, eta esango lekioten bakarra da, ondo pentsateko zein rol aukeratu, ze amaik egun horretan, azkanien, kompromesu bet hartutie da bata edo bestia izan da. Bakotxak uste dauen aukeratute, ondo ongo da, garrantzitsu edan esaten dalez parte hartutie da landa, bai bizek behar duguz herrizen mugimendu bet, euskerien mugimendu bet sortuten azteko. Inaugurazioaren egunean bertaratutakoek izena emateko aukera izan zuten eta oraindik aurrera eta azarora arte ekimen honetan parte hartu nahi dutenek izena emateko horriak kabizen aurkitu ahal izango dute ere. Beste alde batetik Euskaraldiaren webgunean izena emateko aukera dago ere.